Azken urteetan asko eta asko dira izten dabiltzan liburu dendak, baina urtebete da, Bilbon, Luis Michel liburu denda feministak ateak ireki zituenetik. Bai ikusten genuen behar zela Bilbon honelako liburu denda bat. Ikuspuntu feminista eta kritikoa duen liburu denda eta proiektu kooperatiboa ere. Guk kontestu horretan bai pentsatu genuen alde batetik kulturarekiko apostu bat egitea, kultura kritikoa eta feminismoa, eta naiz eta eredua ez izan agian oso positiboa, bai ikusten genuen nola beste hiri batzuetan honelako esperientziak egiten ari ziren, eta nahiko ondo tratatzen zirela, ez? Astero daukagu agenda kulturala nahiko potoloa, egin dugu liburuaz aurkezteaz gain, tailerrak ere adibidez, renta basikoaren inguruko hori tailer bat egin genuen, egiten dira literatura feminismoko tailer batzuk goiko aretoan, kontzertu akustikoak doainik egiten dira, zapatuetan batez ere. Bilbon, Elkano kalean hain zuzen ere, hiriaren erdigunean dago kokatuta liburu denda feminista. Bi emakume zeuden hemen lan egiten, eta ja oso pizka bat, berak jubilatu ondoren, lokala geratu zen pizka bat, gutxi geratu zen, eta guk geuden pizka bat, ez genekien oso non proiektua bagenukan ja pentsatuta, baina lokala ez. Eta lokala ikusita gero, animatu ginen, eta zen eta dauka sarma berezi bat, eta pizka bat, beldurra geneukan alde zaharrean irekitzea zen, eta batzutan, aktibitate pilo bat dago, eta azken finean, pizkat beste leku batzuek kolonizatzea, Bilbon bakarrik ez da alde zaharra, interesatu zizkigun. Eta publikoa, liburu dendaren izaera eta identitatea asko markatzen du. Azken finean, liburu feministak emakume progresistak edo bai etortzen dira pilo bat, alde zaharrean egon aldiren emakumeak, eta liburu kritika ideologikoak edo kritika sozialek daukaten liburuak ere, perfila alde zaharreko pertsonen modukoa da. Bai ere beste lehio bat dago zen, eta Bilbon beste leku batzuetan dago jendea interesatuta hori gai hauetan, eta guk pozik ere, beste perfil batzuk ere etortzen dira.